Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz zaudete? Zuen nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretuak entrenatzen, espero dut, baiet. Gaurkoan, gogoraraziko dizut zeintzu diran garunaren 3 zatiak desiak lortzen lagunduko digutenak. Suprakontzientzia, denok elkar banatzen dugun kontzientzia, hortik gure desioa aukeratuko dugu, gure bisioa, gure irudikapena nahi dugun horrena. Ondoren, subkontzientean ze sartu behar dugu, hori lortu dezakegula. Eta ondoren, garun kontzienteak ekintzaren bidez lortu behar du desioa. Jarraitu ikusten gehiago jakin nahi baduzu. Aurrera super txikiak eta super familia. Ez ahaztu trilogia eder honetan dituzula supersekretu guztiak zure txikien eskura oraintxe bertan, ez denborarik galdu. Desioak lortzeko garaian, konfiantza da garrantzitsuena. Lortuko duzun fede hori, baina ez fede pasiboa, fede aktiboa, ekintzak norabide horretara egingo dituen fedea. Sofatik ez duzu ezer lortuko. Askotan gizarteak eta gure inguruneak eragin handia du beraien sinismenekin. Izan ere, zer sinismen ditugu? 7 urteko mukizu batek arrazoia du? Ez. Heldu batek jada jubilatua dagoenean ja ez dula ezertako balio. Egia dira sinismen hauek? Ez. Agian 7 urteko mukizu horrek zu baino argiago ditu gauzak. Eta jada jubilatu den heldu horrek bere garaia du bere espazioa aprobetxatzeko. Nahikoa lan egin du besteentzako, orain bere denboratxoa beretzako hartzeko garaia da. Guztiok etiketa batzuk ditugu. Ane beldurtia, Urko arroa, Iker berekoia, Ainara liderra, baina guk jarri behar ditugu, guk nahi ditugun etiketak geure buruari. Zertan laguntzen dio Urkori arro bat dela esatea? Edo eta neri beldurtia dela. Beraiek aukeratuko dute beretzako onenak diren ezaugarriak. Kaltegarriak badira ezaugarri horiek beraiek konturatu behar dira eta aldatuko dituzte beraien mesederako eta besteen mesederako. Beraz, gelditu momentutxo batean bideoa hartu zure kuadernoa eta boligrafoa idatzi izan nahi dituzun 3 ezaugarri. Adibidez, Iker berekoiak ze jarri du? Bestei entzungo diela, eskuzabala dela eta jatorra dela. Beraz, egunero ezaugarri horiek minutu batzutan sentitu egin behar dira. Egunero eginez joango da pixkanaka bere personalidadean txertatzen. Desio hori martxan jarri behar duzu. Ikusi, 3. garun horretan, ondoren sentitu, eskertua sentitu alazarelako eta ekintzetara bideratu adibidez. Arreba entzun, hamaiketako elkarbanatu eskolako lagunekin, utzi kaleko lagunekin, utzi ezaiezu beraiei jolasak aukeratzen, egunero horrelako ekintzatxoak eginez, jungo zera pixkanaka, ezaugarri hori txertatzen eta nahi gabe aterako zaizu azkenean.
martxa